Bakean gira, beraz, Uztailean beraz eman dugu gure kontseilu berria beraz plantan, Bisten da, denetan bezala, birusa horrekin arazo batzu izan dira, eta orain, behar dugu lanean hasi. Beraz, talde berri bat berritu dut, bistan dena, jadanek bi mandatura baditien eginak, eta 15 autetxiekin, bi mandatura horretan legarrekin ginen. Ez da aldaketaik izan gure taldean, eta gure proiektuak dira 12 urte partitu gineraik. Uste dut, egin ditula, guk nahi dutunak, ez beti nahi bezen feite, baina eginak izan dira, nola beraz etxe handia berritu den, hori zen hemengo etxe handi bat, etxe handia izena du. Beraz, hor ditugu beraz alokamenduak, 11 alokamendu, beraz denak gaur egun okupatuak dira. Okupatuak nolak badira anitz hemengo gaztiak hor sartu dienak, eta bistan dena beste herri ondokoetaik ere sartu dienak. Hori gurezat gauza interesgarria zen, hastapenean ez dienakien nola martxatuko zen, beran betia da eta jendeak konten dira eta gu ere herrian konten gira. Gero ara, herria ere, hemen pixka bat plaza inguru hauk antolatu gintuen, hori lan ginuen plantan, eta gero, bestan da, bide berritzen horiek ere egintuen. Beraz, horren bukaeran, 12 urte mulian, denetzat ideia zen gelditzea. Nik ere, egiarteko nahi nuen utzi, beste talde berri bati. Baina, zaila izan da, zuen neok partituko hola bakarrik, denek iekin partituko dituk, hola, eta beraz, debilu hartu dut partitzia, beraz, sortzi kide berri sartu dira, eta deliberu hartu eginen gaztiak sarra hastia. Eta hori gero antzat uste dut interesgarria den, eta beraz, sartu ditugu sortzi berri, lau neska eta lau mutiko, beraz gaztiak, oita sortzi urtetaik eta gehienak, guakak batu berroita hamar urtean, baina beste guziak berroi urte, oita hamar urte inguru urtean dira. Eta denak herritarrak dira, herrian lan egiten dute, zumite, badira guziz bi neska laborantzatek bizi dinak, bat ahuntziekin ari da, etxean ekoizten du esnea, eta bestia, berazak eta etxean etetu konfiturak, bitu arbolak batu, etxean, izan dira Adana, Grezia, Sagarra, eta beste fruitu tipi batzu ere, margori eta framboaz horiek, eta kasizak, eta gero beste bi, badira mutikoetan, bi laborari, laborantzatik bizi dienak. Hori geroari buruz, interesgarria da, guretzat, hasteko, barnek aldean behar dugu begiratu gure, nola erran, gure etxaldiak, beti segida izan dadin, eta hori makean badu xantza hori, etxalde guztietan kasik, badira gaztiak, beraz pantatu dinak. Eta beraz, hortan nik kontra naiz, zinta nik nahi dut, bronkatzen naiz beti mendiare buruz, eta guzi eskolarri barniare buruz, besokoak begiratzeko, izan dadin ekonomia beti, biztan da lekuak ederra dira, benan zendako leku ederra ditugu, zenta badira laborariak, badira hartzeinak, hori dute gure mendiak eta gure alorrak behaz hartatzen. Eta hori importanta da, lan handien behar dugu, eta ekipa berri horrekin arlo horretan partitu gira. Makean, zenbat laborari baduzie? Makean badira 32 laborari, eta horietak badira 24 laborantzatik bizi dienak. Bestiak erten den bezala dubl aktif badira, zomit, benan anitz, makean bizi dira bizten da ardizneakin, eta gero behigorria badira. Eta guai, azken urte honetan, zombit,
hasi dira, beraz, ahuntzekin. Ahuntz esnia egiten dute, behi esnia nahi dute utzi, somitek, eta ahuntz esniakin zenta, ikusten dute hor, berba, behisago irabazten aldutela, diruan, eta, hartakotz. Eta gero gaznatzen dute? Beraz, ahuntz gazna badira gaur egun biga, beraz esniak uste dutena, eta bestek, beraz, letxeria hemen egortzen dute, honetikiko letxeria hortarat, beraz, eta ardi esnian haidienak ere, somitek ekoizten dute kotxia etxean, baina denek hemen, leteria bada hemen dena, eta horret, behar erretxo da horientzat, useia hona da, horret egortzen dute, eta gero bestiak behigurriekin hartzen dira, hanitza dutze ardiak, ez dira hartalde handiak, hemen iruita bat buru duzte, beraz buru gorriak, eta gero ondoan batuzte behi zonbit, behigurriak. Azken 12 urteotan ikusi duzu laborantza muitzen, aldatzen, hemen Makiana, edo esan beste? Bai, aldatzen denetan bezala, maleruski. Eta ikusten duguna, da laborantzak dira haunditzen, zien haundiak, biztan da, eta gaur egun konprentzen dut, gaztiak instalatzen dielaik, ez dute beren burgosok bezala izango lanian, ez dira molde berian ari lanian, beraz nahi dute haunditzen dute beren lurrak, ordean badela eraburi etxe tipi bat, bizpalo hektarekin edo ez dira segidaik, lur heriek hartzen dituzte. Eta hori da, eta hor kezka duguna, etxiak hor egiten dira, basarik etxiak, eta horietan ez da segidaik, etxiak husten dira. Bistan dena, lurrak entretenitua dira, baina etxiak husten dira. Eta gure desafioa da, hasteko, etxe hori badira gaur egun, 20 bat etxe, bat dugu ikusiak, justuak dienak edo justuko dienak biziki fite. Eta hortan behar dugu lan handia, bistan da, estadoak erten du, ez dela eta lurra, laborari behar da lurra utzi. Behar du, estadoak ere konprenditu, nahi behar dugu atxiki gure herritipiotan gaztiak, eta eman xantza hemen bizitzeko gazte somiter, labore etxe hori justoa dienak, hori beharritazke alaike pixkat arrainatu eta eman diru pixka bat, gazte horiek xantza ukan dezaten, etxe horien eosteko eta hartatzeko. Zenta bestenaz, maleruski ikusten da gaur egun, eta uste dut joan dela frango fite, gauza hori, badira hiritarrak, guai teletrabai horrekin, igualtzakote, ginen dira, 500 kilometretan, teletrabaianean, eosiko dute hemen etxe zahar bat, badute dirua, Parisen edioetan salduko dute, dirua inan dute, etxe horik eosiko dute, eta horik dira hemen bizituko. Hori irriskoa handia da, eta horretan behar dugu alaike begia atxiki eta kasuman. Enuken nahi ikusi, hemen errian, 15 etxetaik, 10 hiritarrak unai denak. Ikusitugu, erten den bezala, dene horrego, erten dute, ikusi dugu guai primadera hontan, nola jende horiek ez dute ezagutzen hemengo bizitza, nola bizigiren, hemengo ingurumena nola hartatzen dugun. Eta unai egiten delaik, uste dute, denak idekia dira, zabaldia dira, libertatia, nahi duguna egiten aldugu, ez. Eta somitek aldu dinek, aldu dira, etxe eusten dute, zerratzen dute dena han, eta ez dute, biztan da, ungarri usina egin nahi, oilarra kokuroka haidelaik zu nahi, astoa haidelaik egintzen ez dute nahi, baditugu, guke egian haitzen dugu, aldu da honat, ordeon behar da, emeki, sarraze populazioa hori, konprentziaziz, nola bizigiden hemen. Ez eta betan sarraze. Hortan da irriskua, nik ikusten dutena. Eta hor, ahigira, beraz, biztan da, erten duzun fibra hori gauza interesgarria da, hemengo gaztentzat, biztan da, kanpoti den gaztentzat ere hemen etxete lan hartzeko,
Baina hemengo jendeantzat ere gauza interesgarria da hori. Ara, eman da zuen ostion, etxean ekoizten duzte gauza batzu. Ara, gauza hori buruz, beraz eta komerzializatzeko gauzak eta horiek denak, baduzulaik konexiono bat eta una interesgarria da, lana erresten du. Eta hori buruz ere, nahi dugu egin herrian gela bat, nun konexione hori, etxen ukan dituztelaik arazoak, herriko gela horta egiten aldira, eta hor lan egiten ahalko dute, bere komertzioan eta segitzeko, ez ezaten, segitzeko beren bizia. Zometale etxean bere ruski, fibra hori ekartzen dute lurpez, benen gero airian da. Eta ikusten dugu gaur egun, haiz eta bada, aski da arbol bat egortzia, linea moztua da. Erten dute bizten da, zuka jantuiter, berroita sortzi horren barne, dien dila konpontzerat, benen ez du sinestan. Beaz, gazte horien eta hemengo etxeratzeko pistak badituzue erriko etxean? Hemengo gazten plantatzeko hemengo etxeetan edo gugeta bat emaiten duzie edo proiektuak badituzie? Janik, hortan? Bai, horra egira, badugu etxe bat begiratua, saltzeko denak gaur egun, bada bi urte, prezio handiak aldeten dute, eta gu sartu egira EPFL horrekin, pixka bat ekin elgarrekin lan egiteko, eta etxe hortan bi gazte edo bi kuple emaiteko etxe handi bat da, eta hori herrian egon dadin hemen, ara. EPFL-ek erosten du lorfuntza eta erriko etxeak zer da dispositiboa? Hortan, edo EPFL-ek erosten du, konpontzen du etxea, eta gero alokatzen du, beraz, presionan horiek. Edo bestenaz, beti EPFL-ek erosten du, zenta gure herriarentzat interesgarria da, zenta proiektua buru arte EPFL-ek beraz du kargua, beraz diru haina. Guk ez dugu beraz anprontik egiten, EPFL-ek egiten. Eta guk proiektu burutua delaik, ordion sartzen dira beraz jendeak etxe hortan, eta ordion hasten gira gu beraz ordaintzen beraz diru hori, EPFL-i. Badia bi kasu, hortan ari gira ikusi zer hautu behar dugun. Eta ere, delako PLU berri hortan ere, baditugu lur batzu begiratuak, ez dinak herrikoak, eta hor ere sartuak gira harremanetan, beraz pribatuaekin, ikusteko herriak ez ditien lur hori erosten ahal, ez da hektara erdi bat da, mena herriak izan ezan eskua, hemengo gazter, emaiteko xantza hori, eta prezio honian erosteko lurra eta etxea egiteko. EPFL-ek erosten du lorfuntza eta baita ere etxea? Hori egiten aldu, bai, guri da... Jabeak erosten die... Bai, jabeak erosten du, akta guada sartzen, beraz, ahemanetan, beraz, proprietarioa ekin. Eta beraz, jabetzen da... Jabetzen da, eta lorfuntzaz, bai... Eta gero gura saltzen delaik, beraz, herriek ordaintzen du, beraz, diru guri EPFL-i. Ados. Ongi, bizikinte zerrean. Hemen beste erronka batzu ikusten dituzu? Hemen ari gira, makia da... Bai guruan? Bai honari lotua da, eta eraginetan edo bere bizi propioa du hemen azparne aldean, makiak? Bi eskoletat egiten gira, dependitzen du. Egia da, gaur egun lanea joiteko edo gauza batzun erosketen egiteko Baionara, zaila da biziki. Eta guai arte, goizetan ziren autometatze horiek edo aratxetan. Guai ikusten da, noiz nahi, egunan artean badila autometatziak eta zaila da. Eta gero eta gehiago, badugu xantza, izan danik kanbon azparnen badira erosketa egiten alduzu. Ere, Dona Paulerat, badekin ni, juiten ezela, eta emaztia ere, erosketak juiten gira Dona Paulerat. Zenta Dona Paule bada dinamekoa sartua dena,
eta hemendik horren erraten bidea da, gure ipzat, interesgarria da, betatze horietan sartu baino, beda, erratxego da. Gero, hor ere lana behar dugu, nola, ikusi, lana egiten den jende horiek hemendik, otometatze horiek ez deiten hasteko emendatu, behar da beste arlo batean sartu, kobaturraz hori egin, edo gu nahi nukena hemen da behar ba eta erten den bezala transport a la carte. Nahi du, badira jendea deekok, edo norbait, hastean zehar, badakigu, egun batez, hemen autobus tipi bat, badela, joeten dena, ortzegunetan edo, lehen hori zen, makiatik bazen autobus bat joeten zena garazirat, hastelen atxaletan, jendeak atzen zituen hemendik, eta lu guztan, pastean, behi gauza berbera behar ba, hastean ortzegunean, edo hastezkena, bi hontan hartzen duzu autobusa, eta atxetan aldu da, 6 nahi behar duzu joan mediku baten ikuste bat, edo spezializ baten ikuste bat, edo orduan hartzen duzu, hori interesgarri daike, ez, uste dut, ez den eman behar, autobusa menpasten dena, ikusten dira azomitaldi, bai biziki untsa da, autobusak hutsak ibiltzen, ez, guk hori hor sosa-utzia bada, niretzat, ikusteko, baina uste dut, bai, transport a la carte hori, jende usatuko da, eta badaki horako egunean, ez diatotu hartzea berrik, hori hartzen handea bazaket hor dela. Hoi gertasun sindikatarekin harretan ziste hori? Bai, horrekin behar du, bai. Eta ez da makia bakarri, badira beste herri batzu ere, gauza hori buruz, nahi duguna lan egin. Ongi, beste proiektuak? Beste proiektu bat, ostion artean ni mendiari lotu honez, mendia maite dut, mendia nahi dut begiratu, eta hortan ere badugu baigura mendi elkartea, montatu hemen 7 herriekin, eta hortan ari da guziz 3 eta behaz AFP Asociación Foncia Pastoral horiekin lan egiten, Makeakoa, Bilarrikoa eta Rosaekin. Osten artenen lurrak, erten zinuen ostion, lurrak nola laborantza beraz izan denez kanbiamena. Bai izan da kanbiamena, biztan da, eta ere, lur batzu bazien patarrak, hori denak sasutu dira. Lehen, tuko jatzen da, iatzia egiten zen. Oino egiten da, haniz iatzea makean, bena nor nahi dute ere, normal den bezala, lana errestu, behaz lur horietan. Bena beste horiek larri jonki dina, sasi aldu da. Eta horretan irrisku handia bada inguren menari buruz, kusi dugu angelun ze pasatu den, hemen gauza berbera pasten alda zumetorten burien. Nik erten dut, kaso. Erten dute zumitek, ekologizistek utzi behar dela natura bera bizitzera. Nik eniz ados gauza horrekin. Natura behar da beti lagundu. Lehengo zaharrek laguntzen zuten. Beti, hartatzen zuten natura. Eta naturaekin bizi ziren. Gauza horri buruz behar dugu joan. Eta beraz, oian horiek dena zikindua birak, hori behar dira garbitu. Eta horien garbitzeko guk ari dugu montatzen hemen, badira kabalak, dena lehengo kabala monta horietaik, bazien eta lehen hemen sasi gardiak. Bat uste, bi laboriek emanak, eta latonoi bat edo egun bat sasi gardi, eta erreka horietan garbitzeko, eta ere, bada hori bidarin, beste bi laborariek, emanen dutena Pireneika delako edo obrak delako arraza hori, mendian entretenitzeko. Hortan ere lan egiten dugu, eta ere gune atzutan, hemen gaztein tokia da, eta gaztein hori buruz ere nahi dugu, beraz landatu gune batzu, garbitu, eta hor, beraz arbola landatu. Hori buruz, menan, ez da utzi behar, eniz ados, zonitekin, natura behar da utzi behar, ez, lagundu behar da. Ostiona, ekonomia arloan aipatu duzu beraz laborantza, makiaren oinarria izan dena eta dena beti.
Beste aktivitateak zoin dira makia? Bai, beste aktibatia guretzat xantza handia dugu, behaz letxeria, honetik. Gaur gehiago ikusten dugu, emezisma handiak egiten dituzte, hor. Eta, beraz, 6 milioneko behaz investimendua. Beraz, indute hangar handi bat. Eta auto egin dute dira 3-4 urte. Beraz, gazna puskat untua izan da ingerago. Zenta gaur egun gazna aniz joiten da, beraz, 2-3 hilabetetan. Hor dira 3 urte, 4 urte, indute, guk beste sistematen txartuko gira, eta gazna horiek untuak 10 hilabete, 12 hilabetetan. Eta hortan beste merkatu bat idekiderakote, eta badute arrasta handia gaur egun. Hori gauza interesgarria. Hori beste letxeretan puskat, beste lego batean txartzeko, eta hor konten dira, eta ikusi dugu, izan ez ikusten, birusa horrekin ere, behitu dudakote pixka bat beren galdia, beren biziki konten dira. Makiak frango hor lanean ari? Makiatek bat dira, bizan dena anitz, benen gero, bengo erri inguruetaik, bat dira latanoi, latoita hamar langitu. Bon, azken galdia, Euskal Elkargoari buruz, behaz, zer da zure jarrera orai, Euskal Elkargoa berriz bigarren mandatu batean abiatua da. Hurbiltasunari buruz hainbat neurri hartu dituzte, zer diozu gauza horietaz? Hori biziki hutsa, gure hemengo galdera zen hori, hori demorak jain du nola lan egina izanen den, Oinokoan, gira plantan txartia lanian, eta bai, uste dut kostak behar duen badu beharra hemengoen, biztan da, guk ere kostakoentzat, baina bai, uste dut behar du lan egin elgarrekin, nahi badugu gure eskolegia hasteko salbatu eta herri elkargo hori salbatu. Zenta, etzin dugu zomitadi, zomita utetxeek, kostaldean, gu guago bizitzen agitu. Ez dut uste, guago bizitzen, gaur egin ez da erramea gure. Mem, barnek aldean ere, badira herri zomit, ez dut neon beharrik. Ez dut uste, lan egin behar dugu eta gure gauzak kondutan hartu, guk barnek aldean baituko berezitasun batzu kostan ez duzten denak. Hori behar da, eta guk ez dugu hango investizamendu behar, baina hemen zomitadien hemengo investizamendu tipi horiek behar dira hartu kondutan. Eta ez dira beti kondutan hartuak hori. Azken galdea, PLUi eremu berri batean sartuak zirezte, makia, Lapordi ekialde eremu errandezake periurben hortan, zek sistemen eskaba mugara. Zer diozu eremu hortaz, PLU bezalako dokumento bat estrategiko bezala oso garantzitsua da, beraz, zer diozu eskat eremu berri hortaz. Guk jaanik hemen Azparneko lurraldeak gauza hortan lan egina du PLU hortan. Da, beraz, ameka egitan, beraz, lan egin dugu dira 3 urte hase eginen. Erri elkargoan sartu haintzin. Eta beraz, aurtengo primadera honetan bukatu da. Biziki zaila izan da, zenta hori arte, usatu eginen erri bakotxak bere, beraz, urbanismoa egitea. Alez hor, ameka erri, gauza zaila izan da, elgarrekin lan egitea behar dugu elgar ezagutu, gure bakotxak bere herriak hemen ere batu bere berezitasunak. Horik ere behar dira hartu beraz kondutan, eta autoak egin, denek apopres berdin, erganez, deliburu hartu dugu, behar dugu, 10 urtez, beraz, unmoste lur kontsumetuko ditugu, auto hori egin, baina hori behar da partikatu herrietan, makean handut, hektara bat, Azparnean 10 hektara, eta hola, hortan behar da, ez da errez hori egitea. 10etan zaila zen, baina hor zabaldatuko dute beraz perimetro hori, behar izan dira 30 herri, ez dakit,
dakit gauza hona izan den, ez dakit. Ara guk bat ditugu bereztasunak, mendira txartzen zilaik, hor ere, herri bakotxak boto bere berezitasunak. Entxatu behar da, bai, benan uste dut behar den alaike estatuaren laguntza. Guk ikusten dugu hor, guai, gure peri horretan estatuakin ez gira ados, ez da bine bururatu. Odeon ara, ostion nahi, erten nuen hemengo etxe guztena iziela, horretan ere ez dugu eskurik, malururki, erten du, etxe horiek, benan, laboantxea mundua, puskat, kezkatuko dut, ez da, kasu behar da. Ara, horretan behar da utzi, lekukotasuna, guk badakigu nola etxe horietan ze populazioa sarra zita hori. Guri utzi gauza batzuk. Ez eta Parisetik edo Baionatik erran, zien erren, hola imail lana. Ez. Hori iniz beti akor. Behar da, bizten da, lingi direktib erten den bezala, hori bai, politika bat, bai, generala, menan gero gauza batzutan, herri bakotxak berak ikusten du. Nola bizidan jendia eta nola nahi duen bizi arazi bere herria. Beste zerbait,